egotea gizonaren menpe ere da dutxa. Pertso handi horretan, jarri dugu diapositiba batzuk azaltzen eraso motak, eraso desberdinak daudela, eta gero faseak. Nola joaten dan, porque, claro, hori ez da azten, eraso fizikora aldiegatu arte, lehenago egon dira beste fase bat. Esan duen, nahi baten ez dela bere lagunekin gelditzen. Isolatzearena, zure epatu duzuna. Zizikoen ikasketak eta hori azkenan... Zerko batzu hortaz konturatzen zara eta esatu du, behin zerba gertatzen da. Baina gutzinaka kentzen badiz, joaten badak kentzen gutzinaka daukazuna eskubide horiek edo azkenean gutzinaka zara konturatzen eta ez da momentu batean ja fizikoki eta ja zaude. Latxila paretzea hori ikusten argi eta garbi komunikabideen teknika hori en plan benetako arazo, como si fuera arazo personal bat, ez? Eta zure lana gustatzen zaizu? Bueno, nire hau gustatu beharko zai. Baina zer gustatzen zaizu gehien? Zer librara bat bizitza osoa lanean eta lanean jarraitzen dut. Ikusten da nola ez daukan bizi pozik. Bera doa lanera joan behar delako eta bizitza osoan erakutsi delako lan egin behar duela eta lan egin behar duela. Edoan azkenean ikusten tipoa se le akumula. Ez daukate bizi pozik. Iristen egin eta daukadan desagotzeko modu bakarra da nire makumea. Nesken batez ere ikusten dutela amoriozko floa. Nesken artean ere pentsatzen dute harremanetan 198 pentsatzen dute nesken artean, pentsatzen dute harremanetan iniziatiba hartu behar duela mutila. Baina beti eta txikitan ere hartu kontutan eskatu behar duenak, irteteko eskatu behar duenak izan behar dela mutila. Zuk ezin diozu eskatu mutila bat izurekin irteteko, mutilak eskatu behar dela zuri. Eta hori ikusi dugu, baina mila aldiz, eta txikuz asko eskatela mutila eta dugula. Nik pelikula gutxi ikusi neska behizatu ziren mutilari. Bai Disney, bai... Egia da? Eta urtita parte duen pelikula. Eta gara da nagoia dututa, baina esan duen, ez da, pasatu da, begiratu dute pizka gainetik, ziren mutiltalde bat, eta batek esan du, horra hartzean dago, hemen pasionetan dute arrazio batzuk, emakumeen, ikusten dela noa zauriak eta horrela esaten, frantzesoa dago. Hori, eta pasatu da arrazketatik, esan du, fea, eta pasatu da. Ez que geratzen gara, eta hori, baina lagunak onartzea hori ere, da gizartea ez dagoela oso ondo. Egin duena mespezatzea, ez dakit ikusi dezakela, baina ez dakit zerbait pentsatzen badu bere baiterako gorde dezakela. Baina ala ere, pasibotasuna izatea, ez dakit nik uste dut ez dela, que agian ez dela kanpotik ikusten, baina agian barrutik ideiak nahiko argi izan dituzula. Askotan pentsatzen dugu, esaten dugu, ni honen kontra nago, honen kontra zerbait egin behar dut. Baina gero horrelako egoerak gertatzen dizkigunean ez dugu ez egite. Eta nire ustez horrekin, pasibotasunarekin apurtzerak orduan, horrekin apurtu behar dugu guzti. Eta ikusten badugu tipo bat, segun, adibidez, niri gertatu zitzaidan bestegunean. Nire etxe ondoan dago lokutori bat, eta zegoen tipo bat baina moskor da eginda, eta tipari barruko dendariaren, que te quiero mucho, que si no sé qué, eta nire txipa izan zen, como, baina, pero tiro pa casa, baina esan hor, bueno, geratuko nahi zemen, eta geratu nintzen hori txarroten, aben tipoa joaten zen, edo joaten egon nintzen, ez dakitzen dugu, 10 minutu do eta tipoa geratu ninduen eta esan nuen. Bueno, ezin ez igual emetutan. Gizartean daukagun ikuspegia arazoari buruz da, ez da errotik moztu behar den zehozer, da denuntziatu behar den zehozer, eta hori aldatu behar den lidatik. Oso argitzen ditzakezula eta ez adirazi, baina adirazten ez badituzu eta zure egunerokotasunean praktikara eramaten ez badituzu, aurkezten zaizkizun egoeretan, niretzat hipokrita
kutsa izatea da, eta kaletik baten basoaz, eta nik argi daukat. Gaizki dagoela emakumeen kontrako indarkeria, baina ikusten dut gizon bat emakume bati oiuka, eta ez dut esan esango, hori arazoaren parte izatea da. Bale, ideiak horrela garrantzi, izan behar da erdia eta erdia, bestela emakume bat ez dira jartzen, bestela indiak ez dira jartzen. Eta oso zaila da, oso zaila da, bere alboan geratzea, eta hitz egiten duzularekin eta esaten dituen gauzak zuretzat dira impensables. Es que tú no lo entiendes. Hori da, es que tú no lo entiendes, es que le quiero mucho, es que... Eta ni oso gaizki pasatu dut berarekin. Eta gure pertsonarekiko hipokresia esaten dugu, ni aldatu nahi dut eta hobeagoa izan nahi dut. Eta hori azkenean aldatu nahi eta da nahi bat aldatzeko nahiak egiten baitu arazoa diskutatzea. Eta energia txar hori diskutatzea eta gordetzen duzu, eta ez musika bat bezala da, ez? Hartzen du, eta azkenean bum, koltzen du emakume bat, hiltzen du... Izajalearena, zozuena horrekin egitzena. Ez dakit nola kontatu, baina norbaitek kontatu nahi badu hemendik. Bukatzeko gaiarekin, oso ondo, nik uste oso emankorra izan dela, ez genuen espero debatea hain luzea izatea, eta sortu da, eta oso ondo, ez da? Eta Lorenarekin esan dagoa, eta horrekin bukatu nahi dut, ni eta gutunaren estenarekin lotuta, gizon hauei, gizon asko, gizon maltratatzaile askori gertatzen zaiona, ez dakite nola kudeatu bere emozioak. Ez dakite zer esan, ez dakite verbalizatu zer gertatzen zaien. Eta verbalizatzea, aparte de kirola egitea, mendira joatea, gauzak verbalizatzea asko laguntzen digu, gure amorro, gure frustrazioa, gure sentimentua kudeatzen. Eta ekarriko ditugu rekurkia batzuk eta pentsatuko dituzu lema batzuk.